Eguerdion. Ongi etorri bizigiroa ase nahirik bizizeraten guztioi. Gure gizabizitza gogoan eta barruan gordetzen ditugun presentzia askorekin osatua dago. Presentzia batzuk ikusten direnak dira, beste asko ikusten ez direnak, baina sumatzen eta sentitzen direnak. Giza historian, ukitu ziteken gorputza hartu zuen jainkoak Jesusengan. Berpiztu eta zerura igo ondoren, oroimenaren esperientzia gordetzen dugu geure barru sakonenean. Eta oroimenaren presentzia hori berriztatzen, indartzen eta berritzen dugu fededunok, Jesusen bizitza, heriotza eta piztuera Eukaristian ospatzen ditugun bakoitzean. Bere presentziak bizi berritzen du geure barrua. Presentzia hori ospatu nahi dugu orain. Jarri gaitezen bazutik eta kanta dezagun gure ondoan jauna egon zaitez beti. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzai eta gozure hartate. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxozu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxozu gabe. Denok, gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Anai arreba maiteok, aitaren grazia eta maitasuna, eta Jesus gure jaunaren elkartasuna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gaur, jaunaren gorputz odolen eguna ospatzen dugu. Festaburu benetan maitea gure artean. Zabal diezaiogun gure bihotza jainkoaren maitasunari. Maitasun horrekin beti leian ez dugula jokatu aitortuz. Jesus jauna, bekatariak maite dituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, behar zuen artean presente egiten zarena. Cristo erruki, Cristo erruki.
Dakiongatik bizia ematen duzuna. Erruki jauna. Erruki dakikula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza. Haintza zeruetan jainkoiko amari. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lorrean haren gogoko gizonek. Ainaundita eder zaitugulako, gora zu bedeinkatu bazu. Gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik odoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, sakramentu harrigarri honetan, zeure heriotzaren oroigarria utzi diguzu. Egizu, gores dezagula fede biziz, zure gorputz odolen misterioa. Geuregan zure erospenaren ondorenak suma ditzagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainko salbatzarearen eta herri salbatuaren artean sortu den loturari elkartea deitzen zaio Biblian. Hala entzungo dugu orain irteera liburuan. La salvación no es algo pasado, es presente y futuro. El rito sacramental de la alianza que narra el libro del Éxodo, el altar, signo de Dios,
y las 12 piedras a representación del pueblo, quiere expresar y mantener la relación salvadora. Escuchemos del libro del Éxodo. Irteera liburutik. Egun haietan Moisesek jaunaren hitz eta erabaki guztiak jakinarazi zizkion herriari, eta herri osoak aho batez erantzun zion. Jaunak esandako guztia egingo dugu. Jaunak esandako guztia idatzi zien Moisesek. Biharamunean goizean goiz jaikirik, aldarea eraiki zuen mendi oinean, eta 12 zutarri ipini zituen Israelgo 12 leinuen izenean. Ondoren, zekorraki eta jaunari erre oparitzat eta elkartasun oparitzat eskaintzeko agindu zien Israeldar gazte batzuei. Odolaren erdia hartu eta ontzietan ipini zuen Moisesek, eta beste erdia aldare gainean isuri. Gero itun liburua hartu eta herriari irakurri zion. Herriak erantzun zuen, obedituko dugu eta beteko jaunak esandako guztia. Odola hartu eta herriaren gain zirtatu zuen Moisesek, esanez, xedapen hauen guztien arabera, jaunak zuekin burutu duen itunaren ezaugarria da odola. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zure kalizan dut jasoko, zure izena goratuko. Denon berriz. Zure kaliza dut jasoko, zure izena goratuko. Nola ordainduko diot jaunari, egin didanon guztia. Salbamenko badut altxatuko, eta jaunaren izenari dei egingo. Denon. Zure kaliza dut jasoko, zure izena goratuko. Mingarri zaio jaunari bere fededunen erioza, bai zure zerbitzari naiz jauna, zure zerbitzari ezereza, askatu dituzu nire katea. Zure kaliza dut jasoko, zure izena goratuko. Salbamenaren irudi bizia eta bizigarria da kristauarentzat berpiztuaren odola, esango die San Paulok ebertarrei. Depende del comportamiento del creyente que esa sangre derramada sea realmente un proceso de liberación humana. Escuchemos a San Pablo. Hebrearrei egindako gutunetik,
Senideok, Kristo datozen ondasunen azpian nagusi bezala agertu da. Bera, sartu den santutegia lehengoa baino handiagoa eta bikainagoa da. Ez giza eskuz egina, hau da, ez mundu honetakoa. Kristo behin betiko sartu da santutegian, ez akerren eta zezenen odola eskainiz, berea baizik. Horrela, betiko askatasuna lortu digularik. Beraz, akerren eta zezenen odolak eta erretako behi baten errautzez, kutsatorik daudenen gain zirtatuz, pertsona horiek sagaratzeko indarra baldin badute, kanpotik garbi eginez, zenbatez gehiago Kristoren odolak betiko espirituaren bidez bere burua Jainkoari opari garbi eskaini zion harenak. Ez du garbituko gure barrua heriotzara daramaten egintzetatik, guk Jainko bizia urtzeko. Horregatik Kristo itun berri baten bitarteko da, heriotza dela medio. Lehengo itunaren garaian egindako hutsegiteak barkatzeko. Horrela, agindutako betiko ondarea jaso dezake Jainkoak deitutakoek. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Paskoa, Jainkoaren gidaritzapean, Israel herriak morrontzatik askapenera egin zuen bidearen oroipena da. Gure Eukaristia bakoitza, Jesusek eman zigun eta ematen digun askapenaren oroigarria izan behar luke. Galduak geunden eta salbatuak gaude. Jesusek berak adieraziko digu nola salbatu gintuen betirako. Hau da nire odola denen salbamenerako isuria. Jesusi entzutiko zutik hartzen gera, aleluia abestuz. Denok aleluia. Naiz ogi bizia zerotik jaitxia, dio jaunak. Ogi honetatek jaten duena, betirako biziko da. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Marcosen liburutik. Aitza zuri
ogilen lehenbiziko egunean, Bazko bildotsa eskaintzen zenekoan, ikasleek honela esan zioten Jesusi. Gu nora joatea nahi duzu Bazko afaria egiteko gauzak prestatzera? Jesusek bere ikasleetako 2 bidali zituen esanez. Zoazte hirira, gizon bat aterako zaizue bidera, ur saila daramala, jarrai iezaiozue. Eta sartzen den tokia, esaiozue etxe nagusiari. Hau dio maisuak, non da afaltokia nire ikasleekin Paskoa jan dezadan. Ark, etxegoian, gela handi bat erakutsiko dizue jarlekuekin. Presta itzazue han afaria. Joan ziren ikasleak eta hirira iritsi zirenean, Jesusek esan bezala aurkitu zuten dena, eta Pasko afaria prestatu zuten. Jaten ari zirela, Jesusek ogia hartu, eta bedinkapen otoitza eginez, zatitu zuen eta eman zien esanez. Hartzazue, hau nire gorputza da. Gero edalontzia hartu eta eskerra otoitza eginez eman zien, eta guztiek edan zuten bertatik. Eta esan zien, hau nire odola da, itunaren odola, guztientzat isurtzen dena. Ara, nik egia esan. Ez dut gehiago ardorik edango, ardo berria jainkuaren erreinuan edango dudan egunera arte. Abestu zituzten salmoak eta oliamendira atera ziren. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Alleluia, Kristau senideok, gaur, Kristoren gorputz eta odola santuen jaia ospatzen dugu. Joan den igandeko evangelioa hitz hauexekin bukatu zen. Eta ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Jesusek bere ikasleak gu munduaren erdian jartzen gaitu, bere berri ona zabaldu eta gauzatzeko. Eta gurekin izango dugula agindu du. Gaurko jaiak horixe adierazten du. Jesusen presentzia gure artean. Eta Eukaristia da adierazpenik indartsuena. Misterio honen inguruan tradizio handiak sortu dira. Eta gure ganaino iritsi zaizkigu. Prozesioak, Eukaristik kongresuak, adierazpen erlijioso jendetsuak eta abar. Gaurko irakurgaiek argi egiten dute ospatzen dugun misterio honen inguruan. Jesusek bere bizitzako azken egunetan jokoan jarri zuena da gaurko festaren muina. Hala esan digu evangelioak. Juduen Bazko jaia ospatzera zijoazelarik, Jesusek bizitzan izan zuen misio osoa bildu nahi izan zuen egun berezi haietan. Gertatuko zen guztian. Eta entzun dugu, afarian zaudela, hitz berezi batzuk esan zituen.
guk ondotak izkigunak. Keinu eta hitzaietan Jesusek berak bizi izan zuen, eta bera izan zen eta zen guztia jarri nahi izan zuen agerian, modu konzentratua bezala. Eta judutarren tradizioan, lehen irakurgaia gogoran izan, haragia eta odola aipatzeak hil ala biziko kontuak adierazten zuten. Hil ala biziko kontuak. Jesusen hitz haiek sakontasun berezia zuten beraz. Hartzazue eta jan. Hau nire gorputza da eta. Hartu ardu hau eta edan. Hau nire odola da. Jesus hilala biziko gauzez ari zen. Gau hartatik hasita ikusiko zen bezala. Beraz, gaurko jaia ez da ohitura, tradizioa, kultoa, axaleko erlijiozko kontua bakarrik, ez. Askozaz ere gehiago da. Proportziorik ez duena gure ohiko neurrientzat. Jesus bere bizia eta heriotzaren nondik norakoa ari da. Guk zailtasun handia ditugu Jesusek egin zuena gugatik egin zuela onartzeko. Bai, askotan entzuna dugu, baina horrek gure bizitzan zer esan nahi duen problema ditugu. Norbaitek gugatik hil ala biziko apostua egiten ari dela jakiteak konpromisoan sartzen gaitu. Batek esango balit, zuregatik nik daukaden etxea saldu egingo nuke, eta zuri emango nizuke dena. Eta nik esango nuke, bueno, gehiegi ere etzazu egin. Ze, klaro, hori egiten bale baduzu, nire bizitza konprometitua eta aurkitzen naiz. Hau da nire odola, itunaren odola, askoren alde isuriko dena. Odol itunek esanai gogorra zuten, bizi osoa jartzen baizen jokoan, eta gu egia esan, normalean ez gaude horretarako. Gehiena jota, ongizatea, autodesarrolloa, autosatisfazioa, oreka bizitzan, harremanetan, baina hila alabiziko kontuak. Bizia jokoan jarriko bagenu bezala, esaten dugu, bagenu bezala. Baina Jesusen konpromisoaren barruan, bizia jokoan jartzen da egitan. Hil alabiziko kontua betira fede kontuak. Hil alabizikoak. Eta aitortu beharra daukagu, kosketa egiten zaigula Jesusik jarraitzea. Bere ikasle haiei gertatzen zitzaien bezala. Nortzuk soma dezakete Jesusek esaten ari dituen hitz horien egia? Nortzuk? Hilala biziko egoera bizitzen ari direnak horiek. Zirt edo zart egiteko kinkalarrian aurkitzen direnak. Edo bizia ihes egiten ari zaiela konturatzen hasi direnak. Edo bizitzeko zailtasunak nozitzen dituztenak. Edo bere seme-ale bentzat jatekorik lortzen ez dutenak, eta bar. Eta horrelako gizon emakume asko dago. Horiek dira, hilala biziko egoeran aurkitzen direnak. Baita ere, bizitza misterio harrigarri eta inguratu ezina dela ikusten dutenak. Bizitzan gertatzen dira egoera batzuk, lehenengo seme-alaba izatean,
edo gaitzaldi gogor batetik norbait ateratzen denean, edo aiba, bizitza ez da nik pentsatzen duena, asko zantzare gehiago da, ezin dut kontrolatu. Horiek dira hilala biziko egoerak. Edo sufrimenaren erdian konfiantza mantentzen dutenak. Eta konkretuki nortzu dira hauek edozein izan daiteke, baina batez ere txikiak, pobreak, gaixo daudenak, ezinduak. Jesus, hilala biziko gauzetaz ari zaigu, eta gure fedeak horraino iritsi beharko du, edo iritsi beharko luke. Orduan bai, gurtuko genukeela bihotz-bihotzez Jesus. Bere presentzia diren ogia eta ardota. Orduan bai, gurtuko genukeela Jesus. Bere presentzia diren txikiengan. Eukaristia bakoitzean, konsagrazio otoitzaren bukaeran, Jesusek dio apaizaren ahotsaz. Egizue hau nire oroigarri. Zer egin? Ogia eta ardoarena. Egiazko bere presentzia. Horregatik gurtzen ditugu ogi eta ardoa sakramentuan. Horregatik. Egizue hau nire oroigarri. Zer egin? Jesusek egin zuena, beharrean aurkitzen diren pertsonen gurtza, adorazioa, nola? Lagunduz, eutsiz, bizia emanez. Txiki hauetako bati egiten diozuena, niri egiten didazue eta. Esan zuen Jesusek. Hil ala biziko kontua baitira hauek. Eta konsagrazioaren bukaeran, apaizak esango dut, hau da sinismenaren misterioa. Misterio hori ospatzen dugu Kristoren gorputz eta odolaren jai honetan. Bera, gure artean dago, azken egunera arte. Hala izan da dira. Zutiturik egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hile piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesus jaunak bere bizia eman zuen guregatik, guztiongatik. Maitasun berean elkartu gaitu. Egigun otoitz munduko gure senideen alde.
entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gaur ospatzen dugun maitasun handia, lagun urkoarekiko maitasun bihur dezagun, batez ere behartzuekiko maitasun. Jaunak bedeinka ditzan Caritas erakundea lanean ari diren guztiak. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Sufritzen ari diren guztien alde eta batik bat inolako irtenbiderik gabe sufritzen duten munduko pobreen alde, gerra bizi dutenen alde, bide zuzenak egin eta gure laguntza eta solidaritatea izan ditzaten. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gaur, lehenengo jaunartzea egiten duten aurrek, Eukaristian maitasun mezua jaso dezaten eta egiazko maitasunera hasi daitezen giro ederrean. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, Eukaristia ospatzeko zoriona daukagunok, Jesus entregatuaren maitasun bideak ikas ditzagun. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Onar jauna gure eskari hauek. Maitasunean bat eginda bizi gaitezela zurekin eta gizon emakumeekin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. bizitzaren azkenean, maitasunaren kandela. Etzeatu dan legea, zaindu aldu dan obrea. Ogiak ozentuari, ura egarrituari, eman aldio da babes, etxerik ez duenari. Bizitzaren azkenean, maitasunaren kandela. Betean dudan legea, zainduan dudan obrea. Alaitasun tristeari, eskua minez denari, eman aldio da gozu, bakarrik zegoenari. Bizitzaren azkenean,
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Goresteko eta gizakia salbatzeko. Emaiozu honez zeure Elizari jauna, batasunaren eta bakearen doaina. Horien adierazgarri mistikoa baita, ekarri dizugun eskaintza hau. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espiritu barekin, gora bihotza, aurrak dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egokitan eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko ahal guzti duen beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bere apostoluekin egindako azken afarian, gurutzeko opariaren oroitzapen salbagarriak betiko iraun zezan, bere burua eskaini zizun, pekaturik gabeko bildots eta opari atsegingarri zure gorespenerako. Sakramentu santu honekin janaritzen ditu zeure fededunak eta santu egiten. Mundu berean bizi diren gizon emakume guztiak, fede berak argi ditzan eta maitasun berak bat egin. Beraz, sakramentu miragarri honen mahaira gatoz, zure maitasun gozoaz beteak, aintzan zure antzeko egin gaitzan. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere, aingere guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, segururak beterik dauzka zure izena. Osana zeruko Edeikatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko Santua zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emenez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun, gure aita zeruen azalera, santu izan berri zure izena, etor berri zure regnua, egin berri zure naia, zeruan bezala lurrean ere, epai duzu gaur, egun horretako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen diegu lezero. Ezkartzazu ziten badian erotzen, baina latera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna,
zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea, elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errukin jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. errukin jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jesus maitea zen azken afarian, behera eman nahirik ardota ogian, kanta dezagun. Jesus maitea zen azken afarian, behera eman nahirik ardota ogian. Guretzat zelarik hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan bihotza melkean. Urtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan
Egin dezagun otoitz. Emaguzu jauna, orain hartu ditugun zure gorputz eta odol baliatsuez aurreratu diguzuna. Zure jainkotasunaren betiereko gozotasunaz ase gaitezen. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bere presentzia eta era askotara gogorarazten du jainkoak. Jesusen bizikeraren bidez, Jesusen gorputza gure janari bihurtuz Eukaristian, gure artean bizi eta ibiliz, presentzia hori gogoratu eta gurtu nahi dugu nolabait orain. Eskertu dezagun jainkoaren hurbiltasun hori gurtuz eta abestuz. Canta corpus sanctuare, misterio audia, et amor sanctuare, in salva Maria, in coram salva Sakramentu harrigarri honetan, zeure nekaldiaren oroipena utzi diguzu jainkoa. Iguzu, zure gorputz odolen misterio santu hau ospa dezagula, zure erospenaren misterioak gugan etengabe nabari ditzagu. Jainko eta errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Bedenkatua izan bedi jainkoa. Bedenkatua izan bedi jainkoa. Bedenkatua izan bedi haren izen santua. Bedenkatua izan bedi haren izen santua. Bedenkatua izan bedi Jesu Kristo egiazkoa, jainko eta egiazko gizona. Bedenkatua izan bedi Jesu Kristo egiazko jainkoa eta egiazko gizona. Bedenkatua izan bedi Jesusen izena. Bedenkatua izan bedi Jesusen izena. Bedenkatua izan bedi haren bihotz jainkozkoa.
Bedeinkatua izan bedi haren bihotza ingoizkoa. Bedenkatua izan bedi haren odol txit baliotsua. Bedeinkatua izan bedi haren odol txit baliotsua. Bedenkatua izan bedi Jesus aldareko sakramentu guztiz santua. Bedeinkatua izan bedi Jesus aldareko sakramentu guztiz santuan. Bedenkatua izan bedi Espiritu Santu boz emailea. Bedeinkatua izan bedi Espiritu Santu poz emailea. Bedenkatua izan bedi Jainkoaren ama gora garri txit santa. Bedeinkatua izan bedi Jainkoaren ama goragarri santa. Bedenkatua izan bedi haren sortze santu eta garbi-garbia. Bedeinkatua izan bedi haren sortze santu eta garbi-garbia. Bedenkatua izan bedi haren jasotze zoriontsua. Bedeinkatua izan bedi haren jasotze zoriontsua. Bedenkatua izan bedi Virginia eta ama den Mariaren izena. Bedeinkatua izan bedi Virginia eta ama den Mariaren izena. Bedenkatua izan bedi haren senar oso garbi Jose santua. Bedeinkatua izan bedi haren senar oso garbi Jose santua. Bedenkatua izan bedi Jainkoa bere aingeru eta santuetan. Bedeinkatua izan bedi Jainkoa bere aingeru santu eta santuetan. Ugaritasunak, ondasunak, banaketak, Jesus gizonen erdian dagoela adierazi nahi du. Beretzat ez zer gorde gabe dena entregatu du Jesusek. Horrelakoa izan beharko luke bere jarraitzaileen entrega ere, bizikera zuzen eta anaikorra sortzeko. Eman zaigu jarraibidea, Jesus da gure eredu. Jesusen Paskoa izan dadila guretzat, adibide eta erakusle. Nahi duzuen arte, beste bat arte.